Egunon, orain hasiko dugu intersekzionalitatea eta mugimendu sozialak, Uxue Zugazak egin digune aurkezpen orokorra hau eta gero, eta berak esan bezala intersekzionalitatea lekuan leku eta testuinguruetan aplikatu behar den eta pentsatu behar den tresnak hutsa, teoria eta praktika bat delako, eta beraz hasiko gara poliki-poliki lur hartzen, ezta? Alegia, hemen eta gaur esaten dugunean, Euskal Herrian eta bizigaren garai honetan nola operatzen duen edo nola funtzionatzen duen menderakuntzak, ze konplexutasun da ze botere harreman dagoen horretan, eta baita ere, ze intersekzionalitatea hori ere bada, ze alduntze eta eraldaketa bide ikasi, asmatu, proposatu, enseatu, asmatu, berriro egingo ditugun. Eta bide horretan, pixka bat intersekzionalitatearen aplikazio hori Euskal Herrian, horretaz hitz egiteko oso pertsona egokia da Itziar Gandarias, ezta? Aurkeztuko dizuet, Itziar Gandarias ezaguna izango duzu, behar bada, baina intersekzionalitatea asko landu duen feminista da, psikologian doktore eta Deustuko Unibertsitatean irakasle gaur egun, eta interesgarria da emakume migranteen taldeen eta feminista euskaldunen arteko aliantzen inguruko tesia egin zuela kasu praktiko bat hain zuzen bere ikerketaren eremu hartuz, eta da izan zen Euskal Herriko emakumeen mundu martxa. Beraz, lurrartzen du teoria guzti honek, nolabait dagoeneko, mugimenduan dagoen, egitura mugimendu sare sozial baten baitan, ezta? Bere lan ildoak, pentsatuko duzuenez, nagusiki intersekzionalitatea da, metodologia feministak eta gizarte bazterkeria, emakumeak, migrazioa eta guzti horien arteko harremana. Militante feminista da eta Euskal Herriko emakume mundu martxako plataformako kidea, hain zuzen horre egin zuen bere landalana tesirako. Eta munduko emakumeak Babel taldean parte hartzen du. Beraz orain hitz egingo digu intersekzionalitatea, aliantza feministak eraikitzeko tresnak zeintzu diran eta nola eraiki ditzakegu. Eskerrik asko Lorea, aurkezpen hau egiteagatik. Beti ohore bat da zurekin egotea, espazio batzuk konpartitu ditugu. Orduan, etxean bezala, sentitzen naiz. Eta mila esker Eusko ikaskuntzari, gonbidapen hau egiteagatik, eta batez ere jardunaldi hau antolatzeagatik. Uste dut gainera gai hau pilpilean dago, ez bakarrik teorikoki, baizik eta praktikan, eta beti aukera polita da, gainera ikusita jende ezagun asko dagoela, eta interesa handia ekarri duela. Nik aitortu behar dut, beti egiten dut, eta uste dute garrantzitsua dela, nire tesia, ni gazteleraz egin nuen, eta hori uste dut garrantzitsua dela, batez ere, azkenean hizkuntza eta pentsamoldea elkarrekin doaz, ezta? Orduan ni intersekzionalitatea batez ere gazteleratik pentsatu dut, baina beste esperientzia bat izan du eta militantzia feminista euskaratik egin dut, ezta? Eta nik beti izaten dut feminismoa niretzako euskaldu alduntzeko bide bat dela eta izaten ari da. Orduan, hor, igual hasteko intersekzionalitatea ni bai uztartzen edo saiatzen ari naiz euskaltzaletasuna eta feminismoa, ezta? Eta, orduan, beti erronka handia bada, ze adibidez, gazteleraz gai hau askoz ohituago nago idaztera, hitz egitera, baina, uste dut ere bai, posizio hau bada apostu politiko bat, eta okupatu behar dugula eta aitortu behar dugula.
Bueno, nondik hitz egingo dut zaila da, ezta? Uste dut feminismotik beti ikasi dugula kokatzea, no? Kokatzea oso garrantzitsua da, eta ni, bueno, hitz egiten dut, hori, no? Justu prozesu tesi bat egiteagatik, baina baita ere bai hitz egingo dut militantzia feministatik, eta konturatu naizelako aspalditik ezin dudala bereiztu, bai? Orduan, hemen ekarriko dut tesiaren bitartez adibide batzuk, hori, nola egitea gaur egun aliantza edo nola uztartu interseksionalitatea, oso hitz potolo hori praktiketara, baina, bueno, gaia niretzako esen bukatu tesian, bai? Eta uste dut nirekin doala, bada nire bizitzako galdera bat da nola sortu aliantzak desberdintasunak zentroan jarriz, bai? Orduan hori da nire, uste dute galdera hori tesiarekin bai landu nuela, baina ez nuela konpondu, eta horretan nabil, eta hori da niretzako adibidez feminismoan gaur egun dagoen pilpilean dugun gaia, eta horregatik ekarriko dute ona, eta ezin dut ez ukatu, edo astu, azkenengo jardunaldu feministetan bizi izan duguna, uste dut garrantzitsua dela, ze hausnarketa pilo bat ari gara egiten, oso beharrezkoak, eta oraindik astarnak, emozionalak eta kognitiboak ditugula buruan, nik behintzat. Bueno, Usue ja egin dit oso ibilbide oso ondo azaldu du, orduan nik batez ere zentratuko naiz interseksionalitate politikan, bai? Berak aipatu duenez, Kimberly Crenshaw bereitu zuen interseksionalitate estrukturala, bai, analizatzeko egiturak, baina badago beste puntu bat, eta da interseksionalitate politikoa. Orduan, nire galdera honakoa da, ze punturaino interseksionalitatea ahalbidetzen dugu borroka desberdinen arteko aliantzak sortzeko, bai? Bueno, nik uste dut beti izaten dut, askotuz gain, praktikan eta egunerakotasunean zailtasunak izaten ari gara interseksionalitate terminoa erabiltzerakoan, bai? Modan dago, hori horrela da, eta beti, bueno, modan dagoen zerbait, pixka bat, ikusi behar dugu, distantziatik eta kritikoaz izaten, ezta? Eta nirik eskatzen nagoena da batzuetan zenolako erabilpenak egiten ditugu. Adibidez, esaten dugunean, mai inguru hau elkar gurutzutu nahi dugu, horregatik, adibidez, emakume hijito bat gonbidatu dugu, eta orduan esaten dugu, nola ulertzen ari gara interseksionalitatea, adibidez hemen erabiltzen dugu aditza bezala. Beste askotan adibidez adjetibo moduan erabiltzen dugu, interseksionalitatea pertsonen ezaugarri bat izango balitz bezala, bera oso interseksionala da, orduan esaten dugu, horrek esan nahi du badagoela oinarri bat interseksionala, ez dena, ze bera oso interseksionala baldin bada, ematen du badago norbait ez dena interseksionala, Eta, kezkatzen nagoena gehiena da, badirudi bakarrik erabiltzen dugula interseksionalitate teoria zapalkuntza anitz duten pertsonekin, bai? Hau da, emakumeak, hijitoak, pobreak, ezgaitasun batekin, lesbiana, Eta horrela erabilita egiten duguna da sujeto interseksionalak eratzea edo eraikitzea. Hau da, beti dira gabekoak eta beti dira defizitarioak, eta gure laguntza, interbentzio edo politika sozialen beharra dutenak. Hau, dinot oso asko ikusten ari gara, nik gizarte psikologian mugitzen naiz eta esku hartze sozialan etengabe ikusten ari gara, politika sozialetan ere bai, eta uste dut, ez dela bidea, interseksionalitatea praktikan jartzeko. Bere jatorri politiko eta aktivista kontutan izanik, Usue esan duen bezala,
Niri beti gustatzen zait eta ekartzen dut Lucas Platero, ziur ezagutuko duzuela, dauka beti sarrera gomendatzen dut, bere liburua da Intersecciones, Cuerpos y Sexualidades en la Encrucijada. Berrian egin zioten orain dela ja 3 urte elkarrizketa oso bat, bai, eta bera gustatzen zait nola definitu zuen interseksionalitatea, bai? Hau da, interseksionalitateak erakusten digu pertsonok kokaleku bat dugula, hau da, guztiok, bai, ez bakarrik pertsona interseksionalak, eta kokaleku horrek gure bizitzako aukerak eta gaitasunak baldintzatzen dituela. Ez da gizarte bazterketaren teoria bat, baizik eta agente bihurtzearen eta ahalduntzeko gaitasunaren ingurukoa. Norberarentzat idatzitako gidoi horretatik ateratzeko aukera badago, norbere baldintzez ohartuz gero. Interseksionalitateak badu transformatzeko, edo eraldatzeko ahalmena. Ohartzen zaren neurrian, ez zarela zeu bakarrik, baizik eta zu ezaugarri batzuekin, abagune batean, beste pertsona batzuekiko harremanean. Beraz, aukera ematen du norbere buruaz beste modu batera pentsatzeko. Orduan, berak zer esaten digu hemen, alde batetik zapalkuntzak ez dugula ikusi behar, batuketa bat bezala, eta hori naiz eta badakigu, Usu esan duen bezala bidegurutzoaren metafora, eta hori jarraitzen dugu batuketa bat bezala ikusten, analizatzen, nik eta ni batzuetan ere, kostatzen zaigu. Lucas Platero planteatzen digun ariketa bada nola eragiten dio, adibidez, nola generoa eragiten dio arraza, edo nola hizkuntz minorizatu bat hitz egitea eragiten dio generoari. Eta asko, hau honi buruz asko daki Lorea, hau da, ez da berdina, euskalduna emakumea izatea, hau da, euskara nola eragiten dio emakumeari edo emakumea euskarari edo gizon bati. Orduan, nola eragiten dio elkarri, eta ez bakarrik esatea, hori, arraza generoa, batuketa, edo joaten gara gehitzen, baizik eta ikustea, zer egiten dio jatorria generoari, zer egiten dio klasea arrazari, Eta baita ere oso garrantzitsua da, zapalkuntza sistemak ez daudela airean, baizik eta gure gorputzetan adierazten dira, eta hori da bizitzen duguna zapalkuntzak, momentu eta era desberdinetan. Arrazakeria, klasismoa, heteroaragua, kapazitismoa, besteak beste, gizarte antolatzaileak dira, eta testuinguru eta pertsonen arabera bereizkeriak sortzen dituzte. Adibidez, beltzen eta zurien artean, gorputz pobre edo aberatzen artean, desgaitasun duten pertsonak edo zuten artean. Esaterako, zuritasunak oraindik funtzionatzen du diskriminazio marka moduan, maila estrukturan ez ezik, gune eguneroko ekintza eta harremanetan ere bai. Eta, nik beti esaten dut, ez da esperientzia berdina Bilboko kaletatik ibiltzea, nire esperientzia, hau da, emakume zuri eta bilbotarra, edo emakume beltz batena. Badaude gauza batzuk konpartitzen dugula, beldur batzuk adibidez, kaleetan bakarrik egotea, baina badaude beste esperientzia batzuk nik ez dakitara zer den, adibidez, poliziaren jasarpenak, Orduan, hor oso garrantzitsua da, lehen aipatu duen bezala Usue, testuingurua, eta ere bai emakume zuriak esaten dugunean, zuritasun hori ere bai testuingurua saldatzen doa, ez da berdina hemen, edo ni adibidez egin nuen 3 hilabete egon nintzen tesia pixka bukatzen Inglaterran, eta hor nabaritzen nuen, ostras, hemen nola hegoaldekoa izatea, ez da berdina, iparraldekoa izatea baino, eta zuriak, gara guztiok. Ni beti gogoratzen dut, eta jartzen dut Clementinen esker, hau da, Mujeres del Mundo emakume beltz bat, Kongokoa, berak egun batean esan zidan, ni hemen beltza naiz, ez Kongon, Karo,
hau bera esaten duenean, esaten dugu abertze esaten ari da, no? Bere azala beltza da, hori argi dago. Baina, karo, Clementinesen bere azalaren koloreaz bakarrikari. Argi eta garbi dago, bere azalaren kolorea beltza da. Hau da, Europako jasandako diskriminazio, arrasismo eta bazterkeriaz ari zen hizketan. Zebera Kongon adibidez, gobernurako lan egiten zuen, posizio altu bat zuen, eta inoiz ez bizi zuen arrasismoa, bai? Bizi zuen hemen. Orduan, karo, berarentzako, beltza izatea edo konturatzea hemen izan da, ez Kongon, no? Orduan, horrek testuinguruaren garrantzia markatzen du. Horrez gain, eta hemen nik bai azpimarratuko nahiko nuke ze oso gutxi hitz egiten dugu, interseksionalitatea pribilegioen teoria ere bada. Ez bakarrik zapalkuntzen teoria. Eta hemen patinatzen dugu asko, ze asko zerosoagoa da zapalkuntzen aritzea, baina pribilegioei buruz hitz egitea kostatzen zaigu, batez ere gure pribilegioak berrikustea, gure pribilegioak analizatzea. Besteena, bueno, baina, karo, zergatik da pribilegioen teoria, pribilegioa eta zapalkuntza osagarriak direlako, bai? Azken batean, egoeraren arabera, pribilegio eta bazterketa aldi berean gerta daitezke, eta baitzu zein besteak nik uste dut teorizatu behar dugu. Hau da, nik zapalkuntza bat bizi dezaket, baina baita ere pribilegio posizio batean nago, beste eremu edo kategoria sozial batean. Eta aldi berekotasun hau kostatzen zaigu, bai? Aldi berekotasun hau edo ikustea, ze askotan gure burua irakurri dugu edo eraikitzen dugu, posizio bakarrik zapaldu batetik edo biktima batetik, baina, karo, hortik ateratzea eta ikusteare bai, posizio privilegio bat okupatu dezakela, hori, kostatzen zaigu. Hau da, zapalduak eta zapaitzailea izan gaitezkela onartzeak zalantzarik gabe gainera pentsamendu dikotomiko logikaren hegemonia arrakala bat ezartzen du. Ze jarraitzen dugu oso pentsamendu dikotomikoa dugu, no? Edo zapaldua zara edo zapaltzailea, edo iparregoa, tokikoa etorkina, dena horrela, no? Hor, saiatzen ari gara, baina, kostatzen zaigu, bai, hori apurtzea. Gainera, Maria Raimondezek, bera da gallega, ez dakit ezagutzen duzuen, ona etorri da, eta, Euskal Herriarekin, harremana handia du, bera esaten du, aldiberokatasun posizion hau da, okupatzen dugunean zapaldu eta zapaltzaile posizio bat, giltzarria dela besteenganei hurbiltzeko. Orduan, kontzientzia izatea, aldiberokotasun posizio hori okupatzen dugula, lagungarria izan daiteke, besteengani hurbiltzeko dinot, besteen errealitatea, ez bakarrik ezagutzeko, baizik eta errekonozitzeko, eta ze implikazioa daukat dik, bere errealitatean. Eta bera proposatzen du oso, ariketa potente bat dela deszentratze egitasmo politikoa, deszentralizazioa, gure bizitzetatik edo esperientziatik deszentratzea. Uste dut hau oso garrantzitsua dela. Bestea ikusteko eta bestea errekonozitzeko, ze oso lotuta bagaude nire bizitza esperientziarekin, batez ere, bakarakigu zapalkuntza bizitzea mingarria dela eta normala da ere bai hor egotea eta hor prozesu bat bizi behar dugu, baina itzatzita baldin banago esperientzia horretara, ez dut ikusiko bestearen gana, bai? Hau, hemen psikologia, bai, sartuko du, baina egia da. Bestea ikusteko, pixka bat, aldendu behar naiz, nire esperientziatik, eta hori, prozesu bat da, no? Eta hori gainera egin behar dugu, prest baldin bagaude kontradizioei aurre egiteko, batzuetan kontradizioa biziko dugu, gure bizitza esperientzietan. Angela Davis oso ondo esaten du, zapalkuntzak kontradizioz beteta daude.
no? Eta gu ez dugu bizi nahi kontradizio hori, no? Zer dugu, honi, bai, zapaldua naiz, no? Eta, bueno, ez, no? Heldu behar diogu bakoitzaren, no? Kontradizioa, benetako eraldaketa nahi baldin badugu. Eta hemen uste dut gainera guztion ariketa dela. Bale, nik bai azpimarratuko nahi dut, interseksionalitatearen ekarpen nagusiak niretzako bi dira, bai? Esan dira eta pixka bat askar pasatuko dut. Bata dela botere harremanen teoria da, bai? Osa, hori argi geratu da, baina nik uste garrantzitsua dela azpimarratzea. Claro, hor galdera bat planteatzen zaigu. Ze kategoriak ateratzen zaizkigu adibidez askarrago interseksionalitatearen inguru hitz egiten dugunean. Bai? Adibidez, badirudi beti arraza, genero eta klasea oso askar etortzen zaizkigu burura, beste batzuk kostatzen zaigu, eta bar jartzen dugu horretan, eta Lucas Platero komplejizatzen du, eta bar hori, zer dago eta bar horretan, edo punto suspensiboak, hori da beste forma batean, punto suspensibo horretan zer jartzen dugu. Adibidez, eta hau lorearekin asko landu dugu, hizkuntza non jartzen dugu. Bigarren mailako, zapalkuntza da bada, zergatik, Karo, hor, eta gero hau berriro aipatuko dut, ezin dugu horrela abstraktoan esan, egia da, badaude zapalkuntza batzuk, gehiago ematen direla, baina horrek ez du esan nahi garrantzitsuagoak direla, baizik eta beti, eta hor bigarren puntua, testuingurua garrantzitsua da. Kokatzea, non gaientzen dira edo asalaretzen dira zapalkuntza horiek. Orduan, zapalkuntza sistemak ez dira beti jarduten modu berean, kokaloku eta testuinguru soziohistoriko batean azalaretzen batira, Orduan, interseksionalitate proposamenak pertsonen artean dauden zaugarritasun maila desberdinak azalariatzeko balio digu. Hau da, interseksionalitatea homogeneotasunaren kontrako proposamen bat da. Eta hau ere bai, ohitura edo oso erreza da erortzea homogeneotasun dinamika batean, bai? Emakumeok, edo migranteak dira, edo, bueno, Orduan, gure arreta eta hausnarketak ezin dira geratu botere harremanetan sortutako kategorien bideregurutzoen analisi gainazaleko batean, baizik eta nola eraiki eta erreproduzitzen diren kategoria horiek. Adibidez, hau ez da berdina migrazioaren arazoaz hitz egitea, edo fokoa jartzea arrazismoaren erreproduzioan. Hau da, migrazioa izan daiteke edo nola gaur egun ze arazoak dauden migrazioan bada ondorioa, efektua, baina arrazismoa dago hor gainean. Orduan, ze mekanismoa ahalbidetzen du adibidez arrazismoa? Ze mekanismoak, ze diskurtsoak, ze praktikak mantentzen dituzte adibidez hizkuntz hegemonikoaren zapalkuntza. Orduan, hor kokatzen badugu nik uste dut garrantzitsua dela, ze bestela geratzen gara askotan, gure analizia edo eztabaidak, gure arteko, nor dagoen, zapaldu gehiago. Eta orduan, ustute gainera baitare Lucas Platero esaten du, zapalkuntzen olimpiada batean sartzen gara, eta hori bada, bide bat, ez daukala irten biderik. Bueno, bigarren atalan pixka bat saiatuko naiz, interseksionalitate politikoa ikustean, praktikan, nola saiatzen ari gara egiten. Eta nik esaten dut interseksionalitatea oraindik ametsa bat dela, eta hau garrantzitsua da. Esaten dugu gure feminismoa interseksionala da. Bueno, gure feminismoa interseksionala izan nahi du, baina oraindik
ez da, bai? Orduan horregatik esaten du amets bat dela, baina bidean gaude, bai? Eta hori ere bai garrantzitsua da esatea, bai, ze bestela ikusten dugu porrot handia dela, baina ez da porrot handia, baizik eta saiatzen ari gara. Ni tesia hasi nintzenean 2011, kurtzoan, mastera mailarako lana, hasi nintzenean aliantzei buruz hitz egiten emakume migrante eta euskaldun feministei talde desberdinekin batu nintzen, eta ni pentsatu nuen, kontatuko didate, ez dakizen bat arazo hauek, ez dakizen bat konflikto, ez dakizer, gatazkak. Eta adibidez, masterra mailareko lanean agertu zena, izan zen, ez zegoela, adibidez gatazkarik, ez zegoela arazorik. Eta zergatik? Ez zegoela topaketak, ez zeuden elkarrekin iaia ezebez egiten. Badaude, badakigu goratzen naiz nuen esaten, badakigu daudela hor gauzak egiten, emakume migrante taldeak daude, martxoaren 8an etortzen dira manifestaziora, edo emakume migranteak, batez ere hori Bilbon, kokatu nuen, azterketa, badago txosna, joaten gara, ez dakiz zer, baina ez zegoen lan komun bat, edo ez zegoen aliantza apostu sendo bat. Eta hori, interseksualitatea ametsa horrekin, nik beti esaten dut, apostua egiten badugu, benetan, interseksualitate politikoa garatzeko, hori gatazka ekarriko du. Eta lehen ere bai aipatu da, aniztasuna eta gatazkak bide lagunak dira. Eta hemen, ja, ez zaigu hainbeste gustatzen. Nik uste heziketa eta sistema normalean ez gaitu laguntzen gatazkei aurre egitera, ez gaude ohituta, bai maila pertsonalean, bai maila politiko edo sozialean. Orduan, hemen badugu gatazka bat, ezta? Nola aurre egitea gatazkei. Eta hemen interseksualitatearen ametsa, pixka bat hor bidean gaudela, bai kontuz ibili behar dugu aniztasunaren tranparekin, eta da diferentzien ospakizuna. Gaur egun oso modan dago aniztasunaren kontzeptua, kapitalismoa gainera oso ondo bereganatu du eta despolitizatzen ari da, eta gainera hori beti izaera alaitzu bat ematen zaio aniztasunari, eta gure esperientziatik ikasi dugu ezin egona eta batez ere gatazkak ekartzen dituela. Horregatik, ongi etorria eman behar diogu, bai kontradikzioei, bai gataizkei, eta beldurra galdu behar diogu. Zentzu horretan, enronkan handia dugu, aliantzak kolektibo feminista ezberdinen borrok, aliantzak bada tresna bat kolektibo feminista ezberdinen borrokak ezagutzeko, indartzeko eta artikulatzeko, baina borroka horiek aldarrikatzen duten sujeto politiko horiek artikulazioan galdu gabe. Hau da, zapalkuntzak kapitalizetu gabe, zurgatu gabe. Eta hau, uste dut oso ongi izan zutela jardunaldi feministetan, oso ongi ere bai Euskal Herriko Mundu Martxan esaten digute emakume migranteak, oso ondo dago borroka desberdinak, eta behar dugu artikulazioa eta behar dugu elkartasuna, baina, ezin dugu kapitalizatu, sujeto horien borrokak. Artikulazioan, adibidez, gu ezin dugu kapitalizatu, eta hori esaten dute artikulazioan eta aliantzak osatzen dituzten sujetoen artean botere harremanak daudelako. Orduan, esaten dutenean emakume migranteak gu aldarrikatzen dugu eta behar dugu espazio ez mistoak, hau da, gu behar dugu, gure borrokak ere bai, gure espazioetan lantzea, sendotzea, eta uste du gainera feministok asko dakigu hau, ere bai, beste borrokekin. Raquel Gutiérrez egon zen orain dela gutxi Iruñean,
eta berak esaten du feminismoan, edo aliantzak egiteko hurbiltasuna zaindu eta distantzia kudeatu tentzioan mugitu behar gara etengabe. Eta asko gustatu zitzaidan, bai? Ze, karo, aliantzak ja ez da, venga, beti egon behar dugu elkarrekin, no? Baizik eta hor, tentzio horretan, no? Bale, hurbiltasuna zaindu eta guazen zaintzera, zer den hori, no? Hurbiltasuna zaintza, baina distantzia kudeatu, distantziak ere behar dugu, no? Eta, bueno, interseksionalitate politikoa pixka praktikan jartzeko, beti ekartzen dut Amaia Bilgune feminista elkarrizketatu nuenean, uste dut bera ere bai pasako dela, bere definizioa, ere bai teorikoa bihurtuko dela, bai? Oso ongi, eta gainera dago bere esperientziatetik esan da, bai? Berak esaten du, interseksionalitateak ez du esan nahi, orain, hasi behar dugula guztiok, gaur egun dauden zapalkuntza guztiak, edonon eta beti izandatzen. Bakoitzak bere esperientziatik hitz egin eta borrokatu behar du. Gero guzti hori elkartu eta borroka komunak eraikitzeko. Interseksionalitateak nik zuri nire zapalkuntzaren inguru hitz egitea da, zuk niri zurearena eta ondoren guzti horrekin elkarrekin zerbait komunean sortzea da. Bai? Uste dut interesgarria dela, bera, azpimarratzen du hitz egitea, azpimarratzen du entzutea, hori ere bai gero azpimarratzen dut, nola entzuten dugu bestea, bai? Eta esaten du, zerbait berria egin behar dugu, bai? Nire esperientziarekin, zure esperientziarekin, hor zerbait komun sortzea da, eta hor dago gakoa, nola sortu hori. Baina, bueno, gustatu zitzaidan bere definizioa. Bueno, nik esperientziatatik ekarri ditut lau gako, bai? Hau da, zer ikasten ari gara aliantza politikoak edo interseksionalitatea benetan gauzatu nahi dugunean. Lau gako, gehiago egon daitezke, baina lau ekarri ditut pixka bat borobiltzeko. Lehenengoa da, zintzotasun politikoa edo eskuzabaltasun politikoa. Hau atera zen tesian eta gaur egun ere bai ikusten dut. Behar dugu generosidad politika, esaten dugunean, behar dugu aliantzetara. Eta normalean ez goaz horrela aliantzetara. Normalean joaten gara aliantzak sortzera, ia nola nire agenda politikoa sar dezaket, edo inposa dezaket, edo pentsatzen dugu, a ver si no me la cuelan, beti mesfidantzarekin. Orduan goaz, agenda politiko oso hitz batekin, hitzia dago, egina, bai? Interseksionalitatea politikoa talde bakoitzaren aldarrikapen haratago joatea, gainontzeko aldarrikapenak ikusiz eta agenda ez hitzi bat eraikitzean datza. Eta hau kostatzen zaigu, bai? Ze, klaro, hori ez da segurua, bai? Pixkat incertidumbre, bueno, bai, sortatzen da, bai? Orduan, galdera da gu hori pentsatzen dugunean, eta hemen uste dut feminismoan daukagu erronka handi bat, nor da gu hori, eta gainera erronka polita da, nik uste gu hori beti irekita egon behar da, bai? Ze, usu esan duen bezala, interseksionalitatea da, beti utzuneak edo ikustazin edo nortzuk ez dugu ikusten, nortzuk ez daude gu horretan, bai? Galdera hori etengabe egon behar da, bai? Baina ez en plan dinot paralizatzeko, baizik eta aldrebes mugitzeko, bizirik egoteko, no? Orduan, gu hori pentsatzen dugunean, gu hori ez dago eraikita, no? Hau da, aliantza eta sujetu desberdinen batuketa, baino, sujeto kolektibo berri bat eraiki behar dugu. Eta eraikitzeko ezin gara joan identitate fijo, itzia eta iraunkor batekin. Baizik eta identitate ireki, porotsuak, hau da, aldatzeko edo behintzat aukera hori emateko. Bigarrena da, elkarrekin egotea ez da nahikoa. Hau,
erresa da jakitea, baina egitea, bai? Askotan oso argazki politak ditugu, koloretsuak, emakume disberdinak, bueno, horra adibidez Lisboan gaude ez dakizen bat emakume, bai? Eta potentea da, baina elkarrekin egotea ez da nahikoa gure espazioetara eta ekintzera besteik konbidatzea ere ez da nahikoa, bai? Hau da, prozesu bat da eta denbora behar du, eta bigarrenik guztiengatik aldez aurretiko jarrera eta lana ezinbestekoa da. Eta hemen bai nik azpimarratu nahiko nuke bi noranzkoko prozesua da. Bai? Gu adibidez Euskal Herriko mundu martxan bai behintzat ikusi dugu, bai euskaldun feministen, bai emakume etorkinen ahalegina eskatzen duela, aliantzak eraikitzea, no? Eta bakoitza bere lana egin behar du, oso desberdina, baina hemen bi noranzkako prozesua dela. Adibidez, nik tesia egin nuenean, euskaldun edo hemen bertoko talde feministei dagokionez, askotan esaten zidaten. Jo, eske gure elkartea beti irekita dago, emakume etorkinak, beti ongitorriak eta gonbidatuak dira, ez dakit zergatik ez dira etortzen. Claro, no. Hor beti jartzen dugu erantzunkizuna besteengan, no? Etxea irekita dago, etortzen badira, gugaitik, claro, gauza da haiek etorri behar ziren, ez gu joan, no? Bere espazioetara edo beste espazio batzuk eraikitzea, no? Orduan ni hor, ez dute igual sakonduko, baina beti esaten dut, etxearen metafora oso polita dela ikusteko, no? Zer da norbait zure etxera gonbidatzea, pres baldin bagaude gure ohiturak gauzak mugitzeko, gure adibidez militatzeko formak, metodologiak, bueno. Beste alde batetik, emakume etorkin dagokionez, askorentzako, eta hori egia da, eta hori ikusi genuen, oraindik ez dute ikusten adibidez, ez dira sentitzen oso eroso, espazio feministetan, naiz eta zugu sentitu zergatik ez, baina hori ere bai onartu behar dugu, naiz eta kostatu, bai? Ez direla sentitzen eroso. Eta askorentzako hurbiltzea, eta nik esaten nuen haientzako atea gurutzatzea edo espazio horietara joatea, pausu handia suposatzen du, eta baita ere aldez aurretik zituzten mesfidantzak eta beldurrak apurtzea. Eta mesfidantza horiek batzuetan, esperientzia konkretuetan oinarritzen dira, ez da bakarrik, ez dakit, beldur imaginarioak baizik eta badituzte esperientzia, oso onak. Eta Mujeres del Mundo oso ongi laburbiltzen du, talde bezala egin zuen apostua Euskal Herriko mundu martxara sartu zenean. Zaten zuen, guretzako lehenengo pausua izan da gure beldurrak eta deskonfiantzak alde batera utzi. Adibidez, ez digutela entzungo, susmoa apurtu. Biktimismoa amaitu da. Emakumeen mundu martxarekin konturatu gara, ez garela ezertaz biktimak izan behar. Espazio horretan egon nahi dugula, zuzen joaten gara eta ez diogu baimenik eskatu behar inori. Ez digutela konbidatzen, kritikatzen, geratzen bagara, ez dugu ezer aldatzen eta berdin jarraituko dugu. Nik uste dut hausnarketa sakona dela, eta hor suposatu zuen, horretarako behar dugu beti izaten dut nik zubiak, eta pertsona batzuk zubi lana egiten dituzte, ze horra adibidez Mujeres del Mundo, batzuk ere bai, mesfidantzan geratu ziren eta beste batzuk pixka bat tiraka egin zuten apostua egiteko. Hirugarren gakoa, ez gara biktima bakarrik eta ez gara biktima bakarrak. Hau, nik esaten dut oso garrantzitsua izan dela bizitzea. Bizitzea, adibidez, kontatuko orain nola emakume migranteak bizitzea, ostras, ni pentsatzen nuen, Europara etorri nintzela eta Europa oso homogeneo bat edo, ez dakit nola esan, ikusten dut bezala Europa osoa berdina edo ikusten dut, pentsatzen nuen Espainiara nentorrela eta nago Euskal Herri batean, non badaude desberdintasun batzuk, non gainera ikusten dut hemen ere bai
no? Zapalkuntza historia bat dutela, ostras, no? Eta orduan nola homogeneatasun hori apurtzen dela, no? Eta horregatik esaten du ez gara biktima bakarrak, no? Eta beste alde batetik ez gara bai biktima bakarrik, nola ere bai euskaldun feministentzako nola izan da ikustea, no? Gu beti, no? Zapalduak ikusita, gainera hori emakumeak, no? Euskaldunak, batzuk lesbianak, eta ikustea ere bai erreproduzitzen dugula sistema dominazio batzuk, no? Adibidez, arrazakeria, no? Hori, esaten duzu, hori badakigu, bale, bai, igual asko orain irakurtzen dugu, eta arrazionalki ondorio honetara hel gaitezke. Baina nik uste du privilegioak gorpuztu behar dugula. Eta gorpuztea da bizitzea, bai? Eta bizitzea da inkomoditatea, deserotasuna bizitzea, sentitzea gainezka, sentitzea saioa esaten zuen bezala, nire privilegio batzuk ikusi ditut, gorputzean bizi izan ditut, banekien, baina bizi izan ditut. Eta horretarako elkarrekin egotea eta horrekalako topatu behar dugu, agian finnago edo findu behar dugu metodologiak, nola egin, horrekin ados nago, baina behar dugu, jarraitu behar dugu bidean. Hori da ni uste dut bide bakarra, bai? Jarraitzea elkarrekin egotea, no? Eta horretarako, agian laugarren gakoa, interpelaziorako edo etengabeko interpelazioa behar dugu, eta metodologia bat egin behar dugu. Hau da, kritikarako espazio babestuak behar dugu. Espazio babestuak esaten dudanean da, jendea sentitzea hori eroso, hau da, kritika egin aldut, kritika jaso aldut, eta horretarako igual, egia da, behar dugu metodologia gehiago, tresna gehiago, jarri behar dugu horretara pentsatzera, baliabide garatu behar ditugu. Alde batik ez gaude denatan ados egon behar, aliantzak egiteko, mundu martxan agertu zen oso kontzeptu potente, desadostasunak adostu, adibidez. Balgara gai desadostasunei buruz hitz egiteko, honi heldu behar diogu, bai? Eta diferentziaren nozioa berdefinitu behar dugu, Audre Lorde ezaguteko duzu, emakume beltza, bera oso ongi esaten du nola, diferentziak eraldaketarako trampolin bezala erabili behar dugu, eta gure arteko lotura indartsu gisa ulertuz eta batez ere bizituz, bai? Normalean pentsatzen dugu diferentziak distantzia edo desberdintzen dagaitu edo, baina ez, justu bera esaten du, guazen diferentziak desberdintasunak erdigunean jartzera eta hortik eraikitzera. Orduan, bestearen interpelazioa oso garrantzitsua da, bestearen interpelazioa eta nire interpelazioa, bi nonanzkoa. Orduan, ekarri dut, gazteleraz dago, justu ez dakit zergatik hau ez nuen tesian euskaratu, baina hau jaso nuen 2014an, 2014an, eta uste dut gaur egun, 5 urte edo 4 urte geroago oso egokia dela, eta ekarriko dut Medeakako Itu, esan zuen, bera ere bai Euskal Herriko Mundu Martxan parte hartu zuen, eta bere pixka bat hausnarketa, bai? Eta bera esaten du, metodologia bat behar dugu, Por ejemplo, cada cierto tiempo que se junten las mujeres migradas y nos den un toque, dice. Necesitamos esa interpelación. Luego el trabajo de modificarlo, por supuesto que es nuestro. Que nos digan, llevamos un tiempo reflexionando sobre esto, os lo quedáis y veis cómo vosotras lo resolvéis. Esta interpelación es clave porque el movimiento tiene que enriquecerse. Y para enriquecerse lo que necesitas son precisamente esos quiebres. Tú necesitas cada cierto tiempo poner en duda todo lo que sabes, todos tus principios fundamentales. Y tiene que venir alguien y a veces darte un toque. Y en un momento dado, eta hau da garrantzitsuena, ere bai azpimarratu dut, tú vas a estar en el papel de dar el toque y en otro momento te lo tienen que dar a ti, Tenemos que estar dispuestas a la crítica y al cuestionamiento. Nik uste dut, orain dela 4-5 urte, hau bildu nuela eta erreskatatu dut, adibidez, uste dut oso
egunerokoa dela, bai, pentsatzeko. Eta honekin bai gustatuko litzaidake hori, erronka bezala, interseksualitatearen interseksualitatea oraindik ametsa da, baina bidean gaude, bai? Orduan, pausuak jarri behar dugu, bai? Eta uste dut interpelazioa kritika ezin digula, ezin dugula eten, edo ezin dugula immobilizatu, edo ezin dugu gelditu, baizik eta guazen pizkanaka elkarrekin, eta elkarri interpelatzen, aurrera pausuak ematen, interseksualitate hori lortzeko. Eta bukatzeko, beti Gloria Anzaldúa, beti niretzako bada autore, beti joaten naiz behin eta berriro beraren gana, eta oso argi esaten du, aliantzak soilik ehunduko ditugu, prest baldin bagaude, botere eta menderakuntzaren aurrean, gatazka eta kontradikzioei atea irekitzeko. Eskerrik asko.